Esaten bai, historia arruntean da, sartu da, konstrukto bat, baina da, Eliza Katolikoa benaren dituenak salbatutzat. Eta salba, baina aldi berean salbatu hitzaren inguruan liburuak eta liburuak daude. Eta liburuak eta liburuak egotea ez da gertatzen erlijio katolikoa bakarrik, eta ez da gertatzen erlijio arloa bakarrik, zer da azkenean literatura. Eta literaturaren hermeneutika zer da. Eta aspaldiko mitoen eta filosofiaren hermeneutika zer da. Eta azkenean, ari gara guztiok lehen esandakoa berreinterpretatu eta berreinterpretatu, baina hori ez da erlijioaren baitan gertatzen den gauza dutxa. Hori gertatzen zaigu, hiztunak geralako eta hitzak inoiz ez duela borrotzen. Esan nahi dukeen guztia esatea. Dago nola, inbeste aldiz elkarrekin hortaz itxegin da balendik berotzen zareten, Bau da, ikusi zerekin konparatu. Beste gauza, interesatako bat ez tegura ipatuta da, eta gana. Bai, nek horregatik, eta honek esan duenaren arira, Josek esan duenaren arira, literatura ere bada eta hau eta bestea. Baina funtzean, erlijio jenko bakarreko hiru erlijioek ainentzekoak, izan beharko litzatekeena gogoetarako gaia, etika eratortzen dute hortik, eta erakundeturik daude, eta ekinean eta engaze, eta alamele bizi dira, eta daude. Eta nik literaturatik ez dut eratortzen printzipio hori. Eta nahi izatekotan, eta ipatu zenuen Jesus Nazaretekoa, nahiago dut, Omar Khayyam, poeta persiarra, Jesukristoren parabolak baino. Esate batera. Aukera, baina nik Omar Khayyamren poesiatik eratortzen ditut nire bizitzarako arau batzuk. Arau edo printzipio batzuk mistikoak eman dezake. Eta hori da diferentzia, etikarena. Eta morala eta guzti hori. Ez, hasi nahi zuen esaten... ez duzu amaitu. Nik daukat inolako arazori, Josek esaten duena, nola baiten ulertzeko, hau da, nik uste dut harrapatzen dugun realitatea dutatik haratago, eta alderdi hortatik gure amamaren jarreraren berdina zen. Egin dut uste, Aite Santuaren enziklika ezagutzen zituenik, baizik eta, bueno, zerbait izango da, eta babesa bat ematenik, ez? Problema sortzen da eta oso larria. Eta pixka bat orkitua, orain, horta esaten ari zen, ez? Horren gainean, persona baten sentimentu, ez dakit, sentimentu edo, sentipen horien gainean, sortu den gainegitura, bai ideologikoa, bai etikoa, bai politikoa, dara, mundu honetan ezagutu daiteken astakeri haundi horietako bat. Osea, haundi-haundia, maiuskulaz. Eta ni hori, diferente pentsatzen duten jende horiek eta elizan ere zerbait gehiago nabaritu beharko litzateke badaudela beste, badaudela teologia, askapeneko teologia, eta horrela gauzak ez, baina gaur elizak suposatzen duen gainigitura nolabait ere da errotik oker egindako astakeria bat. Eta horrekin ez zer esan erizatan baterako barruan isilik lanean ari direnak ez dakit jakina. Nola ez? Bueno, bai, ni pixka bat ez dakit berotasun horretatik aldeiteko edo gainera ni belarrietatik oso gaizki nabil eta orduan oso gutxi harrapatzen dut esaten denean. Berotasuna bakarrik. Baina, liburua irakurri dudanean izan ditudan burutazioak eta, bueno, nik uste dut agian, probetxagarriak izan ditazkela. Bueno, batzutan izan dut liburua irakurtzean impresioa, bakoitzak bere aldetik pixka bat paraleloki joaten zela, ezta? Eta, bueno, nahikoa inbrikazio hemen izan den bezala, eztabaida da. Eta berotasuna du, eta berotasuna behar du. Eta gian hori liburuan batzutan ez da nabari.
azken aldira gehiago, zuen artean konfiantza gehiago, edo ezaguera gehiago izatu zuenean, niri iruditu zait, kontxo, gehiago, ez da, gehiago, implikazio gehiago, ez da. Eta beste batzutan, hori, paraleloa, hau da, eta baita ere hori, iritzien pilaketa. Pila. Haber, zein gehiago, ez da. Bueno, hori da gauza bat. Baina oso pozik hartu du liburu hau. Eta elkarrek publikatuta, ez da, ez da, argitaldari religioso bat, ez, laikoa. Eta laikotasunean ez da baita hau. Ez da, orduan, genero hau, nik uste dut euskaraz gainera, oso gutxi galdu dela, batez ez baldin bada, beste hizkuntzatarakian, edo frantsesez eta gehiago landua dago, eta, bueno, baina nik uste dut, bidea eman behar zaioa. Eta oso ondo iruditu zait, oso pozik hartu dut liburu hau. Ideien pilaketa esan dut. Eta harrituta gelditu naiz, gai askotan, nola zenbatera joko hurbilketa dagoen. Adibidez, gai askotan oso diferente. Nik gehiago begiratu dut, zenbatera joko hurbilketa. Adibidez, etikako zerbait gaietan adibidez. Eta hor, bateratasuna edo lortzea, erreza edo izango ditzatekeela edo... Claro, zuek biak nolabait esateko muturrekoak zarete. Hau da, zuek zara elizatik isil-isilik eta atzeko atetik joan dena eta hor bizi dena. Baizik eta zara militantea. Eta hau ez da astero elizara joaten den jendearen edo paradigma. Ez da beste teologia bat edo beste mundu batean gaude. Gulertuko diazu, nik hori esatea. Hori da. Eta, klaro, akatz hau erru nabarmena da, horako lehen liburuan ez da. Eta hundiaz, noski, ezin da toleratu elkarbezerako zera batetan ez da. Edortarengan asko harritu edo oso ondo hartu dut eta harritura positiboa eman dit, gizateriarentzako duzun kristau hitza izango da miserikordia. Gizarte honi minak aurreratu behar zaizkio, oda, kentu behar zaizkio. Eta horretan ere seguru asko erabat bat zatozte. Horrek, mundu bat ireki dit nolabait esateko, elkarrekin bizitzeko, elkarrekin lan egiteko, elkarren artean etikako arauetan edo arazoetan batera jartzeko eta bueno, azkenik pozik hartu du baita ere hau, bilera hau, entendera azapala irakurtzen dut hemen. Eta euskaltegi batetan laikoa, noski, hori mundu horretan, hori dira. Nik ez eta argituko dizut, benetan, liburua onartu nuela gizarteari, nire euskal gizarteari zerbitzua egiteko euskeraz. Hori izan behar da liburuaren funtsa. Gero zer etorri zen, nik enuen Jose ezagutzen eta enekien pentsaera tan zegoen bera. Eta liburua hola zeioan da. Muturrekoak, nik neuk nire burua ez dut ikusten muturrekoa. Nire kontu hauzi guzti hau orekatu barne egitura bat eman behar izan diot eta ez dago lekurik adosteko nola baiteko jainku bat. Lekua, legoke, mistizismoa hitz egiteko esate batera. Ezagun giz esperientzia moduan.
Eta hemen, eta gaur esan nahi duz, aurrekoan nuen esan, Eskotadok sostengatzen duen moduan, behar bada niaren sorrera loturik dago psikotropikoaren erabilerarekin. Eta honek garrantzia leukake edo izan lezake erlijioaren sorreretan baita. Eta honelako elementuak, ez dira seriotasunez hartzen, mitasunaren kontua behar bada plantea liteke alegoria modura honela. Badira izaki batzu multzo batean, euren dieta daukatenak. Eta alako batean dietan sartzen zaie psikotropikoa. Eta ametsetan euren burua ikusten dute. Eta norberaren burua kontzeptu hau euskera zuntzezkoa da baita ere. Zatea, neu eta neure burua bitasun bat. Eta bitasun hori higikorra da, mugikorra da. Ze egoera batzutan lortzen da. Baina, behin lortuta, mitasunaren, hau da, nia norbera, kanpotik ikusi alizana ametzen bidez, edo esperientzia, psikotropikoen bidez, Eskotadoren ustezki importantea da. Eta niretzat, teoria hau oso importantea da. Jasisaren esperientziatik ere eratorri alda. Marihuana nik mundu guztiari, gomentatzen dio bizitzan duen bintzat marihuana hartzea. Ez dio, brometan, pizka bat, subjektibatzeko zer diren esperientzia hauek ez da. Mitasunaren zorrera hori eta ze jakina, pentsatu beharko genuke eta horretik arkeologia egin noiz sortzen den lenguaia, ze egoerakan hori aztertzen ari dira. Zekitzen egiten dugun guzti fenomeno humanoa da. Baina hau ez dutuko dutzina izan barik eta etikara joan da hori da. Orain hemen aurrean daukaguna da, gizarteari zerbitzu bat egin diogu, honen bidez, eztabaida batzu zabaldu ditugu, orain gizarte bakar batean bizi gara, eta euskaldunak gara, euskal hiztunak. Gizarte honetan denok bizi gara batera. Beraz, funtsezkoa edo ardura duena leba handikoa da, ze arau etiko edo erabiliko ditugu, nondi datozen ez dut eztabaidatuko. Mistikatik, erlijio erakundetik, ateismotik, marxismotik kontua da, etika. Eta aldarrikatu izan da, kristautasuna planteatu izan duela ja etika natural bat. Eta hau da gaur eguneko gai importantea. Etika naturala dago, zer da gaur egunean giza eskubideen aldarrikapen ostean etika kristaua. Dago etika kristauaren taula. 10 aginduek balio dute gaur. Inoiz balio izan dute. Zer adostu aldugu? Gauza jakinetara joan da. Mina, zan genuen, sufrimendua, orduan plusbaliak, immobiliariak, mina, esplotazioa, hildakoa lanean, hori da bat. Sexuaren arlo guztia, bere penalizazio historikoarekin, biologiak eta horrek izututa naukani, Blade Runner hipotesi horrek, implanteak eta gizaki robota eta replikantea eta noraino joango garen. Eztabaida gai importanteak dira, eta niri bost bakoitzat nondik ekartzen duen gai buruzko erantzuna, baina onartezina zaidana da lege naturalen izenean, Ernamuinen ikerkuntzari kontra egitea esate baterako. Edo familia tradizionala kontzeptua erabiltzea. Eranok dakigunean Trentoko kontzilioak indartu zuela familiaren egitura Europan, eta bar, ez? Edo sexu naturala eta antinaturala. Eta horlako elementuak dira niri momentu honetan erantzuna eskatzen didatena. Auzi hauek gizartean dauden auzi hau. Eta honetan adostasun bat edo joko ez da ikustatzen, baina elkar bizitzarako arauak zehazten eta etikaren arloan. Eta eskandalugarri egiten zaidana da, sentitzen dut. Erakunde, ez bakarrik Eliza Katolikoak. Ze askoz, eta amaituko dut, harrigarriago egin zitzaidan, bilbotar bat, kalakan, islamera bihurtu dela eta etengabe azten zenean izketan, eta la handia da, eta laren izenean eta duta bestea, eta esatea,
Korana Jainkoak arabez diktatu zuen, edo jakinarazi zuen, eta arabet den hizkuntza ederrean baino ezin da bere. Lagunok, uste du inork orain gaur egunean munduan badela hizkuntzarik ederragoa beste hizkuntzak baino? Pentsamendua onartezina da, eta hilko naute, baina onartezina da. Eta hemen zientzia delakoak zerbait esan behar du. Eta hau da, ni datozen arauak bost, baina kontuz, ez esan niri, diktatu dizula ez dakit nork, ez adazu zein den zuretzat araua. Diktatu dizula ahots batek, edo liburu batek, hor konpon. Araua, etika da hemen, elkar bizitzarako eta parkatuko didazue izpitza eztabaidatu dako izan. Nire ustez. Parkatu, luze egide bat. Nola ikusten dudan nik liburua, ez? Horrela ikusi dut, eta horregetik joan gara batetik eta bestera, baina onartu. Nik arloan dena dela, bai, zuk esan duzun neko ados gaude, printzipio horietan, ni ez nintzateke ados egongo bakarrik, zuk egozten baldin badirazu, nik pentsatzen dudala, hamar egindua jengoak digitatua direla. Ez duk ez erakunde. Erakunde, bai, baina obispo asko dira hori, obispo, ez da obisporik hori sinesten duenik. Musakan surfa egiten da, Jose. Gaur, bai, ez, baina diktatuaren ideia hori Elizak ofizialki alde batera utzi zuen, orain, 53 urte. Ofizialki Elizak alde batera utzi zuen, inspirazio diktatu gisa ulertuaren eskema hori, eta horre balio du amaraginduentzat, horre balio du hasiera liburuko mitu guztientzat, iztun zaharrarentzat, evangelioentzat, eta hori esanik, ni ados nago, gizarte laiko batean gaude, eta hemen norberaren sinesmenek ez dute indarrik, edozein jokaera inori, jainkoaren izenean, edo dena delakoaren izenean, inposatzeko. Orain, nik, nire etika jokabidearen inspirazioa, mila iturritatik edaten dut, eta bereziki, niretzat, transgresore eta alare irudi etikorik. Ez dut esango dira, baina irudi etiko bikaina izanen, Nazareteko Jesus, eta bere paraboletan, Samaria nonaren parabolan, azkenean hor ez dago legerik, eta Fariz, Apaiza eta Levita agertzen dira gaizki, eta Samaria heterodoxoa agertzen da eredu. Beraz, hori da etikaren inspirazioa, horti datorkit, niri batez ere. Bueno, behatzitarriak jota die, garen berutzu darko genuke, norbaitek ez badu beste izan ezatu nahi. Negartu jagoikoaren memorian betiratu iraun behar dugu, noiz arte izango da, beti, hori bildu berria da, niretzat, ez? Ez dakit ondo esplikatu dudan. Gure, geroko jagoikoaren memorian, lehenbiziko aldia da entzuten nuela. Baina, amaieran bat izango du horrek edo. Nire ustez irudi edarra da, irudi oso edarra da. Hori da Blade Runner hipotesia ditzu da nanik, zegora ekartzen di. Oso irudi edarra da, jainkoaren memori. Ni horrekin bueltakan abiz ditzu dinot baita ere, hau. Gai potolo egia esango ditzake, hori dena dela hori ere ez dago objektibatzerik, azkenean irudia da. Irudia da, eta fedearen hitzak ezer baliozkorik izatekotak, irudiak, irudi ederrak, irudi inspiratzaileak izan behar dute, eta ez irudi objektibatuak. Edo egia formalizatuak, edo egia dogmatizatuak, hori erlijioaren, eta erlijio guztien barrenean gainera, pentsalarenik finenek eta mistiko guztiek baztertu dute. Kontan utziko da, borduan. Eskerrik asko, hortan.
Bueno, es que...